preso panik egoera jaskarrian jarraitzen dutela. Oraindik alde estatuak presoak tresna gisa erabiltzen dituztela Euskal Herriari txantaje bezala, beraien eskubideak bermatzen ez dian linean. Kontutan eukita, ba, gaur egun pasatzen ikan edo garotzen egin momentu historikoa, egia esan jende asko itxaropeneko momentua da, hor ikusilik pausuak indira, bai aietiko adierazkenak, ba, eta erabakiak guzti kontutan eukita, gure ustez, estatu espainiarrak eta frantsesai oain tokatzen zaio, ba, pixka urratxak ematea. Horren aritika, ba, bueno, eskartzen duguna da, bai estatu espainiarrak eta bai estatu frantsesak bai erantzuk izunez tokatzeko, eta eman behar duzten ba, urratxak lehen baien emateko. Horregatik batiten dugu, mozio honekin, bertan esaten din aldarrikapena bueno, basiko dila iritzen digulako, eta ere berean ere bai herritarrei luzatzen jogu deialdia, ba, bertan komentatzen din, eskatzen din mobilizazioetan parte hartzeko. Bueno, mozioen aurrean guk idatzi bat dugu, eta mitakuten bai. Azken hamarkadetan Euskal Herritarren gehiengoak pertsona ororen giza eskubideen errespetu aldarrikatu eta eskatu du. Zalantza gabe argudiatu ditularik berauen edonolako urraketak eta elkarrizketaren alde egin du gatazkak konpontzeko tresna hartuz. Euskal gizarteak demokrazia eta etika eskatzerakoan izan duen iraunkortasuna erabakiak hartzera bultzatzeko ezinbesteko izan da. Guztioi aro berri bati ekiteko aukera emateko. Indarkeriaren ondorioen aurrean, biktima eta presoen aurrean, neurri berriak ezartzeko eta oinarri demokratikoak ez besterik erabiliz, gatazka politikoak konpontzeko aukerari heltzeko denbora. Bat, etak, aieteko manifestoari erantzunez, behin betiko ekitza armatua, utzi izan adieraztea, aintzat hartzen dugu. Bi, berriro diogu beharrezko izango dela adiskidetzean, aitorpenean, konpentsazioan eta biktima guztien laguntzan aurreratzea. Sortutako mina aitortuz eta pertsonen eta gizartearen zauriak sendatzen lagunduz. Hiru, euskal presoak jasaten ari diren bere oinarrizko eskubideen urraketen aurrean, Eusko Legebiltzarrak 2006ko urriaren 6an, euskal presoen eskubideen defentsarako konpromisoari buruz onartutako hau berresten dugu. Presoak euren gizarte eta familia ingurunetik gertuagoko kartzenan egon behar dute. Espainiako espetxe erakundei euskal preso guztien oinarrizko eskubideak respeta ditzala. Egitasun larriak jasaten dituzten presoei, berehala 92. artikulua aplikatzea eskatzen da. Legearen aplikazio positiboa egin dezala eta hala zigoraren parterik handiena betea dute. Eta legearen arabera, baldintzapean aske egon daitezken presoak askatuak izan daitezela. Espainiako gobernuari ahalik eta lasterren eskualta bizaizkio dara Euskal Autonomia Erkidegoari espetxei buruzko eskumenak eskatzen bizaizkio. Eta bukatzeko, aldarrikatzen du giza eskubide guztiak inolako salbuespenik gabe defendatzeko konpromisoa baita herritar guztiak preso daudenak ere bai eskubidez eta askatasunez.